aspaldian bezala. Egia da saxoi honetan hotza egiten duela. Neska gazte bat ezagutu dut 3 aste badirela. Esango nuke bere begiek erraz horridun nautela. Azken bidaia hau ez duzu izan, etxe ondotik iesa. Nigandik urrun aurkitu arren, ara itzultzeko ametsa. Zuekin beti oroitzen bainaiz, aztu naizenik ez pentsa. Sentimenduak esaten baina, ez da hain gauza erreza, ez hoxe.
Sira bizia eman dio, sai hori hor da, zortzeko hori bintazio aldi. Betxota dago bai, nola Juan, Hau panezak atarrak! Legitizaleak etxalte bakarrak! Eta antzatzen ere bakarrak!
bizi, aizamalo gaztea, honek ere zortziko golarekin. Hasi da, zilindrorekin segida.
Yep, anda. Andiamo là! Yeba! Orisa saya! Ayun lagi balong! Alperam!
Alberra, apa kalian?